Eso, gu Iker, Usama Estatorri eta Luken geha, eta bideo bat egiten ari gara noetan, euskararen alde. Guk lehenengo gauza, Elizan euskararen alde errezatzen dugu. Elizan ondoan ere plaza bat dago eta plazan kanpo futbol bat dago, gu futbolean ibiltzen garen eremua. Eta guk golak euskararen alde zelebratzen ditugu. Anoetan mendia dago, mendian ibiltzeko eta guri mendian ikusten da zuen zela. Eta mendian guri euskararen alde gustatzegu oinez ibiltzea. Zuei gustatzen altzaizue mendian ibiltzea. Gauz gehiago ikastolara jute da euskararen alde ikastea. Gauz asko ikasten ditugu eta illa dena euskaraz. Gu gauz gehiago esateko, ez duzkagu gauz gehiago, baino Horreta oso herri polita da. Bai, herri polita da eta musika elkartea dago, baita ere pelota jolasteko frontoia, pelotan jolasten dugu euskararen alde, ere bai dago trenbidea joateko nahi duzun lekura. Hainbat taberna eta erosteko tokiak. Bai, erosteko tokiak, guk ere, adibidez, frutak erosten ditugu lekoan eta izena duen denda batean, goxokiak ere erosten ditugu laian, euskararen alde, porque guri asko gustatzen zaizkigu goxokiak eta euskaran gatik ere gustatzen zaizkigu. Eta, hori da dena. Gauz politxasko azkana eta bizitatzea etortzen bazarete hobeto. Bai, agur eta bezarka. Hau izan da dena, bezarka bat,